itzulez, jolasez eta ez genekiela gauza handirik konturatu dute. Horregatik ikasturte hasieran gure gelakide baten aitona gonbidatu genuen gelara, bere bizitzaz hitz egitera. Oso ondo pasa genuen, bere haurtzaroko eta gaztaroko istorioak entzuteko, eta bururatu zitzaigun, astean egun batean aitona monekin elkartu eta ekintza desberdinak egitea. Guzitzazua eta ea gustatzen zaizkizu. Ikasietan lehengo jolasak erakusten dizkiogu. Patxixa, oka-karta jolasak eta abar. Oso ondo pasatzen dugu, baina batzutan nire aitonak Josek tranpak egiten ditu. Nahi abizu ezuek ere janari goxoak egiten ikasi, nahi da zenaren goxoak. Gure aitona monen lehengo historia kontatzen dizkigute. Liburuak ere irakurtzen ditugu eta ondoren denon arteak komentatzen ditu. Eta oso ondo pasatzen dugu. Ez da gizue zenbat erakutsi didaten, orain Messenger eta interneteko errara naiz.